Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri Leire. Bueno, Leire, mila esker bisitagatik. Bai. Mila esker zuei, izateagatik hemen. Izenburu ederra jarri diozu liburu hori frente al espejo ispiluaren aurrean. Egia da ispiluaren aurrean jartzea, ariketa zintzoa izan daitekela, baina krudela ere, bai? Hori da, horregatik, aldetu diazue zer aurkitu dan, ea ondo zegoen eta ez, pues denetarik. Osa, nik uste dute ariketa batzutan, eskertzekoa da, baina beste batzutan, pixkat zaila, ez? Eta hori egin nuen liburu hau idaztean. Aizu, musikari askotan galdetzen digun galdera bat, zuzen musika entzuten etorri zara gaur ona, bibazuek erabidean? Lagunen ahotsak, ze telefonoz, bai. Esan barra daukat, ez duela musika askorik entzuten. Eta hori, jende asko harridura bezala hartzen dut, ze, baino, ez naiz super melomana, esan bar dut. Orduan, kotxean normalean, edo telefonoz ditzen dut, familian iramarekin, iraizparekin hitz egiteko, edo estela podcastak entzute ditut asko. Begira. Liburuan aitortzen duzu trenean bidaiatzea gogoko duzula. Azkeneko tren bidaian, ze liburu zenuen eskuartean? Pentsatu behar dut lehen bizi, zein izan den trenean, Ze tren zen edo? Bai, hegazkinez bidaiatzen dut gehiago edo kotxez, baino... Eta oso memoria txarra daukat. Hori ere esaten dut liburuan. Trenean irakurtzen dituzu liburuak? Bai. Aprobetxetzen duzu? Edo entzuten duzu musika ez horrezta? Bueno, batzutan bai. Diska lasaiak eta entzuten ditut batzutan trenetan. Baina, bueno, orain ze irakurtzen ari naiz orain. La mujer es una isla. Ez dakit autoraren izena, ze uste dut Islandiakoa dela eta izena, baina hori da izenburua. Eta zure lehen liburu hau zure biografia bat dela esan dezakegu? Leire? Zentzu batean, uste baietz. Ze niretzat oso erreala da, erreala esan nahi dut ez dago fikzio askorik liburuan. Hasiera batean, izan ere, pentsatu nuen ensaio bat zela. Baina uste dut, ensaio bat bezala aurkezten baldin baduzu, jendeak beste gauza bat aurkituko duela, pentsatuko dutela, ez? Orduan horregatik ez dut ensaio bezala aurkeztu, baina bai, totalmente real, hor dagoena. Urteak daramatzazu musikaren munduan, hainbat disko, hainbat lan, lehenengo liburua da, okerrezpanago, noiztik izan duzu liburua idazteko ideia hori burua? Imaginatzen musika egiten hori urteak daramatzazula, baina idazteko? Ba, idazteko behitu. Nik uste dut beti izan dudala barruan olako, ezakite, run bat, ze izan ere nik itzulpengintza ikasi dut Bartzelonan, eta karrera bukatu nuenean bilatu nuen eskritura literaria antzeko master bat. Baina azkenan ez nuen egin. Baina bueno, hor ja neukan ezakite, hemendikara ideia hori bueltan, ez? Eta, bueno, beti idatzi egin dut, baina, bueno, diario antzekoak ez. Eta, izan ere, liburu hau konfinamenduan idatzi nuen. Begira. Bai, gauza asko egin genituen konfinamenduan, ez erotzeko, ez? Bai. Uste guztiok egin genuela, ez? Eta, bueno, nik beste gauza batzuen artean, testu hau idatzi nuen. Orduan, nik uste dut, hor aurkitu nuela momentua, eta denbora, batez ere, esertzeko, eta esateko, banoa momentu hau aprobetxatzera eta ez dakit zer, baino idaztera, ez? Eta hau atera zen. Eta zure sare sozialetan irakurri dugu, zure deskribapenak dioela zoriontsua naiz abesten dudanean, idatzi duzunean nola sentitu zara? Idatzi dudanean oso zoriontsu. Ze erabaki nuen, hori, ordenagailu aurrean esertzea, eta idaztea, baino ez nekien, hau liburu bat izango da, eta aterako dut, eta bar. Orduan, horregatik esaten du momentu hortan, ni oso lasai, oso pozik, nire kafearekin, tekstu hauek idazten, egon nintzela. Karo, gero, prozesua, aste arte honetan atera zen, eta atera arte, izan den prozesua, nik konparatuko nuke Everestera igotzea, oinutxik, olako zebait. Gero buruko min pixka gehiago ematen du, ezta? Hori da. Eta liburuak musika ere badauka, erakutsi, aste artean ateratzela esan duzu, beraz, oraintxe, atera berria, eta azken datuen arabera, laugarren salduenetakoa omen da Amazonen, ez da? Bai,
nahiko unkituta nago, bueno, nire kategoriakoa dela fikzion biografika, osea, ez liburu guztien artean, noski, baino ez nuen hori espero, baino ez nuen espero. Laugarrena egote aski, hirugarrena Pedro Almodóvar dago, osea, esan nahi dut, osea, nahiko surrealista, bai. Boa, hori ederra da, Oso fuertea, eske ez nuen ezer espero liburuarekin, nik momentu batean ja erabaki nuenean liburu aterako nuela eta bar, nigatik egin dut. Gero emaitza, guk hori ezin dugu kontrolatu ez, eta jendearen erantzuna, eta bar, hori ezin dugu kontrolatu. Orduan nik esan nuen, bale, nik hau nigatik egin nahi dut, eta gero ikusiko dugu, etortzen den guztia. Karo, momentu hortan, hori, nik ez duen espero, Amazonen laugarrena egotea, bueno, gauza guztia hauek, ez? Eta Iseo maite duten, Iseoren musika maite dutenek, maitatuko dute liburua? Baiet espero dut. Hortik doa, dindo beretik doa. Baiet espero dut. Esan dizuetan bezala, liburu hau badu Iseoren asko, baina ere Leireren asko, ez? Azkenean, nik nire pertsonaia, artistikoki, oso hurbildu daukat nire pertsonaren gan. Beste batzuk, distantzia gehiago daukate, eta nire kasuan, oso naturala da, ez? Iseoren irudia. Orduan, klaro, liburu hau, niretzat oso erreala da, oso intimoa, eta gauza pilo kontatu ditut, esan nahi dute, uste dut, izpiluen jokoa dagoela eta bakoitzak interpreta dezakela nahi duena, ez? Musikarekin gauza bera gertatzen da. Baina nik uste dut, hasiera batean eta anuntziatu nuenean, iritsi zaienen lehendabiziko pertsonei, gure musika edo nire musika ere segitzen duten pertsonei izan dela, ez? Hortik aurrera ikusiko dugu, baina haiek lehendabizikoak izango direla imaginatzen dut. Leire, ainerretratu intimoa izanek, zuk diozun bezala, irakurleak zer aurkituko du edo nola konektatuko du zurekin? Nik uste dut oso modu zuzen batean, eta oso modu natural batean. Esan nahi dute, tekstu hauetan badaude, dira relato motzak, ez? Eta orduan badago denetarik, gaztetan edo txikitan izan ditudan, baditudan oroitzapenak, herrian, nire familiarekin, gabontzarrean, guztiok gitarrarekin afaldu ondoren, holako gauzak, gero, amorios, desamorios, horietakoak ere daude, edo, musikarekin ere bizi izan ditugun abentura pillo. Ez dakit nora iritsi ginen, maletak galdu ziren hegazkinean, eta Carrefourreko pijama batekin jo nuen kontzertu hori. Relato bat Carrefour izenburua daukana, eta hori kontatzen dut, ez? Orduan badago pizka denetari... Hori egia da. Argazia dode eta pijama etxean daukat. Pijamatan, kontzertua? Bai, Carrefourreko pijama bat. Orduan, esan nahi dut, ze modutan konektatuko duten, nik uste dut hori oso modu zuzen eta transparente batean. Edo hori espero dut. Nik horrela idatzi egin dute liburua. Gauza politiak ikusiko ditugu, frente al espejo, ispiluaren aurrean, zure lehenbiziko liburu honetan, eta musikara salto egin da, zure lehenbiziko lanura 2015an argitaratu zenuten, sekulako arrakasta izan zuen, nobedade bat izan zelako, besteak beste. Nola gogoratzen dituzu garaiaiek, hasieraiek? Oso intensoak, baina aldi berean sinestezinak, ez? Dodo eta biok, hori, Iseoan Dodo esan duen proiektua 2014an hasi genuen, eta zuk esan duzu moduan, 2015an lehendabiziko diska atera genuen, eta nik uste dut, lehendabiziko diskatik bigarren arte, eta segidan, ja paroia izan arte, 2020an bukatu genuen, nik uste dut, bira hori lehendabiziko eta bigarren diska hartu zuenak, ez? Eta gauza pillo bizi izan ditugu musikarekin, Ego Amerikan egon gara, Indian egon gara bitan, gero, estatu mailan, ez dakit non ez garen egon, hori da galdera, ez? Orduan, nik eskerrak ematen ditut egunero, no hay que dar por hecho, hori gertatu zen, eta hortan gabiltza, orain 3. diskarekin, bira hasiko dugu orain, udakoa, festivalak eta, beraz, hori, amets bat bezala, esango nuke.